Bueno, hemen eta guri bezala beste herri ere, Diru-Iturriak murriztu egin dira, eta, bueno, horren kudeak eta egin behar zen ez, eta ohituta bageunden hemen, rotonda bat egitera edo behartzen gauza handiak, dirua eukitzea, gertatu da izan da, gauza txikiak eta beharrezkoak bakarrik egin direla, baina horiek ere ondo egin direla uste dut, eta alik eta modu egokienean, ez? Ez dakit zertzen gehiago, hori? Bai, bueno... Zea ekonomikoa. Bai, estuasun batean zaude, eta orduan, hemen adibidez musika eskolarena, ia horrego legintzaldian posible den, ez? Baina, alata guztiz ere horrein ikaskolaren berrikuntzan parte hartu dugu, egin dira gauzak, eta ikastolako adibidez obra polita izan da, eta oso gustora ditu dira erabiltzaileek, eta, bueno, ondo egindako lana da, baina hori izan da, egin dugu proiekturik handiena eta diru gehiena hor da, eta baita ere uholdeetan, hau da, diru asko juntzaidu eta uholdea bakarrik ez, mendietako bide asko erori egin zaizkigu, behin baino gehiagotan, euriten eraginez, eta hor diru asko junda. Diru asko gainera, oso espero gabekoa, oso gutxik ikusi dutena, ze bideak konpondu indira. Baina, bueno, ez da, herritar guztiak ez dira hortik pasatzen, eta orduan da ikusten ez den zerbait eta dirutza junda hor ere.